taldeaz. Ez dago hori berbatzeko. Ni primeran, ez duzukusten amen. Hitor, zumezai zurekin hitz egin behar dut. Ja, zitz egin, izua ez dokat zer hitz egin. Hitor, balakit hankas hartu nuen, baina utxitasua saltzen. Zer bizarane, garen kantiak esaten man moduan, garaipenik ez dago galtzeko ari pespadao, ez da? Inak. Horrak ez duzien bakotxian, bera itxi berrotan dutxe ezin dian. Baina, baki sustan, ez nire dagoa menola. Ni pentsa dut, Paul, ere du mundu dauko lartun da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen. Dira, lau urte ezagutzen garela, eh? Ingenuenean Malkoa eiesker Horain itxasoa gara Itxasoa gara